Urriaren 15a oso egun seinalatua da gure herriko landa eremuko emakumeentzat. Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna da, eta Euskadin hainbat ekitaldi egin dira, hazik antolatuak eta landa eremuko emakumei protagonismoa ematen diotenak. Aurten ekitaldiak antolatzeko kostaldera jo dute Oriora hain zuzen. Batzorde txostengileak, mahai inguruak, ideiak trukatzeko biltzar bat eta bazkari bat izan ziren eguneko ekitaldi nagusiak, eta guztietan helburu bakarra. Landa eremuko emakumeak euren zereginen garrantzia zohartaraztea eta gizartearen aintzatespena sustatzea. Labur esan da, zeregin eta bizimodu hoien garrantzia agerian jartzean datza kontua, landa eremuko emakumeen protagonismoa gizarte osoak onar dezan. Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna antolatu dugu eta landa eremuko emakumeek gizartean betetzen duten zeregina agerian jartzea da gure helburua. Aurtengo topaketaren ikurritza hau da, landa eremuko emakumeak berezko dirdirarekin argia proiektua. Emakumeek berezko argiarekin dirdiratzeko gai izan behar dute, aurkituko zaituen inoren zain egon gabe. Emakumeek gaitasun horiek dituzte, eta horregatik egun hau haiena izan da. Lantzen ari diren proiektuak eurek aurkezten dituzte, eta emakumeen eguna ez baizik eta emakumeen beste egun bat gehiago izatea da gure asmoa. Hemen egiten ari garena Euskadiko beste eskualde batzuetan lantzen jarraitu nahi dugu. Gauza jakina da Orion arrantza oso garrantzitsua dela. Beraz, eguna Orion antolatu zutenez, arrantzarako garrantzi izugarria duen langile talde batean arreta jartzea ezinbestekoa da. Saregileak, neskatileak eta fardelgileak ez dira arrantzontzietako eskifaien parte, baina haiek gabe arrantza jarduerak nekez beteko luke bere zeregina. Urte luzeak daramatzate lan egiten, gizarteak euren eskubideak aitor ditzan. Ni pentsatzen holako evento bat izate danean nunbaitean eta egun batean balin badare urtean eta norbaitek ikuste balima gaitu pertsona batek bakarrik ikuste balima gaitzure importantia izaten dela behaile jakinaraztia zelan iten egun. Landa eremuko emakumeen eguneroko errealitatea asko aldatzen da kasu batetik bestera. Hala ere, denek badute puntu komun bat, gogor aritzea lanean denbora osoan. Hortaz, eredu bat bilatzea benetan zaila dela jakinda ere, Leire Lizeagaren gana jo dugu. Leireren bidartez, landa eremuko euskal emakumeen realitatea erakusten saiatuko gara. Leirek eta bere senar Andonik, esne ganadutegi bat gobernatzen dute, familia izaerakoa da eta orendain aldean dago. Egun sentia baino lehen Andoni eta bere aita Martin arduratzen dira eguneko lehen jetzialdia egiteaz. Esnea ematen duten behi guztiak banan-banan igarotzen dira jesteko gelatik. Ordu bete irauten du eta Ilunabarraldean berriro egin behar da. Behiak jetzi ondoren eta esneak aikuren esku utzi eta gero, ukulduak garbitzen eta behiei eta txahalei jaten ematen diete. Bien bitartean, Leire bere bi alabez arduratu da, eta orain prest daude baserri ondoan busa hartzeko ikastolara joateko. Prestatzen dituzten jogurtak, gaztak eta izozkiak banatzeko ordua heldu da. Orain dela denbora gutxi, Leirek eta Andonik hiru produktu horiek prestatzen hastea erabaki zuten, ekoizten zutenari beste balio bat gehitzeko. Andoni, produktuak eraldatzeko gelan gelditzen da, eskari gero eta ugariago ei erantzuteko. Produktu freskoak garraiatzeko egokiturik dauden furgoneta batean, Leirek Donostia eta Astigarraga arteko ibilbidea egingo du gaur. Haien bezerori gehienak denda txikiak edo arategiak izaten dira. Bezeroei kalitate honeko esnekiak eskaini nahi dizkieten saltokiekin zuzeneko tratua dute. Gipuzkoako hiriburua eta Astigarraga zeharkatu zigaro dago iza. Leire, oren dainera itzuli, eta Andonirekin batera hurrengo eguneko eskariak aztertzeari ekin dio. 11 zeregin izan arren, unetxo bat hartu du gurekin egoteko. Larreta baserrian gaude, oren dainen. Eta bueno, betidanik izan du hemen lanbide baserria, nik ezagutu nitunetikan.
Eta momentu hontan ba 40 bat behi jaisten aia, pixka gutxixo 35 bat edola. Eta bueno, betiko martxa izan dela baserriko nekazari mundua hemen. Landa eremuan hasia, Leire Astigarraga utzi zuen Orendain aldera bizitzera joateko. Bueno, ni berez nere gizona da hemengoa, izatez Orendaingoa, eta bueno, beti danikan hoi bere gurasoak eta beti bizi izan du dia baserri behi esne behietatikan. Ni berez Astigarragatik nator eta bueno, nire aitak sagarrotegi badauka eta bueno, nik han egin izan duen lana ba Andoni ezagutu nun arte oandala pare bat urte arte. Produktu batzuk eurek egitea erabaki zutenean, Leirek eta Andonik bultzada berria eman zioten ustiategiari. Inbertsioa handia izan zen, eta laguntza eta prestakuntza teknikoa jaso behar izan zuten, abentura horretatik onik ateratzeko. Gure proiektu guzti hau martxan jartzeko azikin hartu harremanetan jarri ginen, azin bitartez diru laguntza batzuk jaso genitun, eta diru laguntza horietaz aparte ba, formakuntza baten hasi ginen, ba, bueno, formatzen egin behar genuna eta ikastaroak eta egiten. Ikastaro horietaz jun ginen, konturatu ginen, bazkenen olako proiektu baten garrantzia handia zaukala, ba, egin behar genuen hori ondo ezagutzea, ez? Zerritea gindoa zen, nola, eta bueno, ba, gero horrek ze aukerak emango lizkiguken. Eta egia esan, ba, bueno, guretzako proiektu guzti hontan oso garrantzitsua izan da Leartiker ikastetxea, ba, bueno, ba, pila ba, lagundu digutelako, horre ondu dialako prozesu guztitan, gure produktua ateratzeko garaian, arazon bat balin badegu, ez? Eta, bueno, hemendikan aurra ere, ba, hor daudela gure ondon. Biek oso garbi daukate horrelako proiektu bat aurrera ateratzea zaila dela, baina ziur daude azkenean aurrera egingo dutela. Ia da, hasieran olako proiektu baten sartzen zeanen, hasieran ikuste dituzula modu batea hasiko zehala, edo, bueno, itezu zure irudikapen hori, ez, nola izango dan. Eta gero hasten zeanen, ba, gauzak ez dira zuk pentsatzen zenun bezala edo uste genuen bezala. Guk egia esan positibo gaude, ba, bueno, ba, jendeen erantzuna izan dalako guretzako oso ona. Berta jende pila bat etortzen zaigu erostea, bai salmenta puntutan ere jendek oso harrera ona indigu, orduan alde hortatikan ba, eskertzeko gare jendei. Beste alde batikan ze espero deun? Ba ez dakit, nik uste espero deuna da modu duin baten gure bizitza aurrea atea ahal izatea, ez? Osa, azkenen ba, gure badakigu lan asko, baserrik azkenen dedikazio handia daukala eta lan asko daukala, ez? Baina, bueno, horren ordainetan azkenen modu duin baten bizitza. Leirek ahal duen guztia egiten du bizitza pribatua eta bizitza profesionala bateratzeko. Baserriko emakumeen lana funtsezkotzat jotzen du, eta bere helburuak erdiesteko beti begiratzen du aurrera. Nik uste baserri mundun emakumea, ba, bueno, dala pilar handi bat dala, ez? Oso garrantzitsua dala emakumeen papera baserri mailan, eta bai, nik uste hasi behar degula ba, aldaketak iten eta aurrera begiratzen eta azkenen borrokatzen nahi degunan gatikan edo pentsatzen degunan gatikan, ez? Nik uste oso importantea dela aurrera, jarrera aurrera koioi eukitzea, eta ez beti frenatuta, ez dakit nola esan, ez azkenen beti hor nik uste aurrera behidatu behar degula eta aurrera eta behar degula. Orendaingo Larreta baserriak esneki barietate zabala eskaintzen du. Azken batean, bikote honek baserritik bizitzen jarraitu nahi du, eta haien erronka batez ere hori da. Leirek jarrera baikorra erakusten du, eta Larreta proiektuari eta bere bizitzari egiten dien ekarpena, bere lanaz gainera, hori da.